Ocurrió que llegó la guerra y ¿qué pasó? Que unos tuvieron que enrolarse a la fuerza con los soldados, con el ejército franquista, otros tuvieron que huir, que fueron muchísimos, y a otros los asesinaron, ¿no? Nere aita bezala, ez bolondres moduan, baina gerrara joan behar izan duzuen, ezagutzen nuenik, nere osaba bat. 3 urte gerran ibili ondoren, etxera itzuli zenean, esan omen zuen, nere seme alabek inoiz izaten baldin baditut, erderaz ikasiko dute, ez ditzaten nik pasatu ditudan miseriak pasatu. Azkenengo mendeetan, zenbat lege, zenbat ordenantza real, zenbat dekretoak euskararen aurka egiten zen. Eta horregatik ez zen frankismoa bakarrik, baizik azkenengo mendeetan izugarrizko erasoak jasan zuen euskara. Gero guraso egin zirenean, euren seme alabei ez zietela euskaraz hitz egiten irakatsi. Eta gainera egiten zutela hori pentsatuz mesede bat egiten zietela seme alabei, ez? Hori benetan oso tristea da, baina hori da hain zuzen ere errepresio horrek bilatzen zuena. Olaibarren, 13 kilometrora gutxera bera, bazegola gizon bat, oso gizon zaharra, azken euskalduna zela, eta ia hil zorian zegoela jadanik. Eta jo nintzen berarekin egoteko. Eta ia ezin nuen hitz egin. Eta gogoratzen nahi saiatzen zen kantatzen, abesti zaharrak, bere garaiko abestiak. Eta gauza horiek simbolikoki edo egoeraren adierazpen bat zen, euskararen hil zorian, azken momentuetan, jadanik zegoela. Los centros se quedaron muchos sin maestros y lo que hizo Franco es valerse de curas, de monjas y frailes, que fueron los que sustituyeron a aquellos maestros muchísimos. Eran gente sin preparar, eran gente que no tenía sistema de preparación en absoluto. Y entonces lo que hacían era, para enseñar lo que hacían, tenían disciplina. Y la disciplina era el castigo. Y entre unas formas del castigo era el euskera, que prohibían terminantemente. Eszenatoki horretan, argi dago agintari frankistek argi zutela euskara, euskal kultura edo euskal nortasunarekin zerikusirik zeukan guztia ezabatzeko nolabait ere nahia zuten. Es que había estado prohibido el euskera, no os podéis ni imaginar. Yo vi una vez una denuncia, me parece que era en Estella, una denuncia por tocar el chistu y quitarle el chistu, e incluso llamarle la atención o quitarle una chaqueta, aquellas chaquetas de borlas vascas. Es decir, no dejaban nada. Haien hizkuntza ama euskara zen, eta gaztelaniaz hitz egiten, baina eskolara joandakoan ezin ziren euskaraz mintzatu. Eta orduan, orain guk ez dugu hori ezagutu, baina imaginatzea erraza da, nahiko arrotza da egoera eta nahiko gogorra. Ibarretako herri handi guztiak, eta zerbitzuak zituztenak, eta jendea erakasten zutenak, behar zutenak araioatea, zer egiten zuten, gaztelaniaz edo, ze aztemagaren bada errekorrido txiki bat egiten ikusten dugu, Altsasu, Etxarri, Irurtzun, Lekumerri, Donestebe, Bera, Elizondo, horietan euskara behera egiten ari zela. Eta hori oso kezkagarria zen. Kezkagarria eta realitatea. Eta horrek berarekin zer zekarren? Alde batetik, euskararen berakada garbia, horrekin batera estimu txikia, ez zuen motivazio handirik euskara jakitea, ze azken batea zertarako, ze gero mundu bizi guzia gaztelaniaz egin behar da, eta gaztelania jakin behar da, hori zen pixka bat orduko sartua zegoen ideia, eta panorama horretan, nik uste dut garrantzi handia izan zuela, orduan sortu zuen mugimendua. Beraz, euskara zen erabat, ez dakit nola esan, guztiz gauza exotikoa, bitxia eta arraroa. Arazo asko sortu zigun horrek gure haurtzaroan. Oroimen hori oso garbia dut.
Eta gero guretzat arazo izan zen, noski, eskolara joaterakoan besterik gabe, oso eskola frankista bete-betea ezagutu genuelako, gutariko irakasle batzuk ziren gerra zibilean pistolero izandakoak. Eta horrekin batera sortuko da oso garrantzitsu izan zen lehenengo erakunde publikoa euskaltzale izango dena, eta da Eusko Bazterra. Eusko Bazterra justo Aldemeneko atarian, San Jose plazan, martxan jartzen dute, okerrez banago bigarren pisu batean, hor ziren Iruñan lehenengo mugimendu, abertzale, euskaltzale, nazionalistaren oinarria jarriko dituzten gaztetxoak, 18, 19, 20 urtetakoak, eta gu ginen 11-12 urtekin, ara joaten ginenok, txistua ikastera, dantzak ikastera, euskara ikastera, edo besterik gabe egotera. Garbi jakin genuen gero, polizia zegoela hasieratik hor gainean, eta atxiloketak egon ziren, itxi zuten ura, baina Eusko Bazterra izan zen hor Iruñan, lehenengoetariko referentzia bat euskalgintzarekin lotura zeukana, bai aurrentzat eta bai helduentzat euskarazko klaseak ematen zituelako baita ere, eta bestelako jarduerak egiten zituelako. Eta mugimendu hori zein izan zen, nik uste dut Nafarroan izan zirela persona batzuk oso buru argia izan zutenak, eta horri nola eman buelta ongi asmatu zutenak. Eta zer asmatu zuten, ez bakarrik jendarekana joatea edo ideiak saltzea, baizik lotzea pixka bat erakundea. Hay que tener además en cuenta que el modelo de ikastola pues es un modelo diferente, ¿no? Porque euskera y libertad yo creo que están muy unidos. Esto fue muy importante para que todas aquellas gentes que tenían ideas diferentes de país, pero fuera mucho más fácil encontrarse entre todos, juntarse en pro de la ikastola y de una nueva forma de educar a las gentes. Arazoa zen, ume horiek hasten zirela 3 urtetan, 3tik 6 euskaraz ikasi behar zuten, eta 6etan izan behar zuten kartila. Hori zen arazoa, legalidadaren arazoa zen kartila. Eta kartila izateko, lehendabiziko garaiaietan, egin behar zen, nolabait beste ikastetxe legalizatuta zegoen batek kartila ematea alegia, eginez, bi matrikulazio bezala. El niño ve ikastola, pero podían no reconocerte nada de lo que estaba estudiando. El problema es las ikastolas, falta de textos, falta de profesores, no había profesores. Tiramos mucho de curas, que claro, venían de los pueblos y conservaban el euskera y estaban en una área de educación. Fueron años, yo los recuerdo como algo trepidante, y siempre al borde del abismo. Unos cuchitriles en la Milagrosa de Pamplona, unos cuchitriles. Y ahí dejabas el hijo. Yo venía de una Venezuela llena de sol, de palmeras. El Centro Vasco de Venezuela tenía una piscina y ahí estaba la ikastola. Y entonces tenía que llevar a mi hijo todo abufandado y todo terrible porque hacía mucho frío a un cuchitril para que aprendiera euskera. Bueno, pero yo no recuerdo en ningún momento un reniego, sino yo recuerdo que decía, esto es ahora, pero lo vamos a mejorar. Eta orduan, ikastolak sortzen direnean, eta euskarazko hezkuntza sortzen denean, sektore batek oso garbi du, sortu behar duen hezkuntza sistema euskalduna, izan behar dela bestelako bat. Hau da, konfrontaziotik sortu behar duela. Hau da, ezin dela autoritario izan, ezin dela konfesionala izan, ezin duela neska mutilen belizketan oinarri hartu, ezin dela librezkoa izan, kontuan hartu behar duela gure kultura, gure hizkuntza eta bar, baina beste sektore batek ez du hori garbi edukiko. Orduan, esan dute, sorrera horretan ere, eztabaida hor egongo da. Inauguramos la educación niñas con niños. Era nuevo también. Había andereños, conseguimos unas andereños muy valiosas. Y, o sea, fue
las mujeres estaban en ello también. Nos reuníamos. Yo no sentí en ningún momento que las mujeres daban un paso atrás. Hubo algunas, pero muy pocas, muy pocas. En general, de lo que hablábamos, el concurso que teníamos unas con otras, era a por todas. Y no solamente eso, sino que además estas mujeres lo que hicieron fueron las primeras que fueron a las academias, entonces para aprender el euskera, porque pensaban, y la verdad, que podrían ayudar luego con sus hijos a hablar en casa y demás. Prekariedade izugarri horrek markatu du, esango genuke, ikuspuntu heroiko bat. Eta ikuspuntu heroikoa erreala izan zen. Eta hori aldarrikatu behar dugu beti. Oso gaizki pasatu genuen. Oso gaizki. Euskalgintzak, euskal munduan ziren pertsona guztiak, familietatik hasi, ikasleak, irakasleak, oratzean ziren pertsona asko borondate honekoak, naiz eta ez izan guraso, ez izan Aiton Amona eta ez ezer, baina, en fin, borondate honeko jende asko, eskerretik zetorrena, euskalgintzatik zetorrena eta beste, sekulako lana egin zuen edo egin genuen, eta, bueno, garai hartan kontua zen eguneroko ogia. Altsasun herri handia izanik, orduan hasi zen populazioa handitzen. Kanpotik etorri zen jende asko, bertakoekin ezkondu seme-alabak izan, eta orduan, handitzen joan zen herria, eta aldi berean nolabait ere erdalduntzen ere. Giro industrial eta ferrobiario horretan sortu zen ikastola. Bazegoen euskara berpizteko edo bultzatzeko grina, zertaz gure ikastolan badira adibidez, ez dakit hau erakutsi daiteken edo ez, horrelako txartelak Altsasuko ikastolan aldeko lagunak. Eta hauek dira 1967-8 urtekoak. Horrek esan nahi du ikastola sortu aurretik bazegoela hemen mugimendu bat euskalduna eta euskalzalea. Semiklandestinidadearekin lotura. Oso handia. Gazteen artean. Hori da oinarria. Hori gabe, hola, familia horiek nahi dutenak, gazte horiek, agian aurrak ez dituzten gazteak ere, dia hasiera batean biltzen dienak ez bakarrik gerra aurrean, gerra ondoren ere bai. Eta guraso horiek biltzen dira, gazte horiek biltzen dira, hasten dira hizketan, eta zergatikan ez, eta zenbat aurre eukiko genituzke, seikote bat. Eta seikote hori, nola hasten gira, zehan dereño, nola ordenduko jogu, hasiko gea kuotak ordaintzen, ez dakit zenbat, eta danak pasako dugu, kuestazio bat egingo dugu, eta geho hasiko gea antolatzen jaialdiak, antolatzen loteria, antolatzen, ez dakit, abesti konkurso bat. Eta hemen ikusten da Altsasuko jende asko, hilabetean, 100 peseta, 1.200 peseta hilabetero ordaintzeko prest zegoena, 200 peseta, 25 peseta ere bai. Orduan, bazegoen mugimendua, bazegoen gogoa. Eta momenturen batean, 70ko hamarkadan, ikaragarria da. Jesus Etxak esaten zuen bezala, txampiñoiak bezala. Hasten dira jaiotzen eta jaiotzen eta jaiotzen 52 ikastola izateraino iritsi ginen hamarkada horretan. Arrasaila zen, Zangotzan eta Tafallan eta bar, ni joaten nintzen, ni lanean egoen, eta 8 lana bukatu, autoa joan, eta, a los escolapios de Tafalla, a ver si nos pueden ceder a un aula. Atera zen el rector. Eta el rector era un carlista, eta, este me había de parecer. Eta, oso ondo, tratatu nintzen, zinezkoa. A lo mejor hay unas monjas ahí arriba, que a lo mejor tienen algún... Eta, las monjas tampoco, nada, me abrieron la puerta y, no, aquí nada. Y así continuamos, poco a poco, porque la demanda iba poco a poco hacia arriba, y así continuamos hasta que en el año 70 logramos que en la congregación del Verbo Divino aquí en Cizur, pues pudimos alquilar 8 aulas. Y al mismo tiempo, en ese año 70, ocurrió una cosa, que hubo una pequeña escisión, se fundó otra ikastola que era Padeziganda. Lehenengo 3-4 urteetan ez, baina gero beti egon da Tarrabian kokatua.
Orduan, baziren ikasle pila ingurukoak ikastolara etortzen zirenak, ez? Tarrabia, Burlata eta Guartekoak. Eta iritsi zen momentu bat, ez zegoela, jendea gelditzen zen kanpoan, ez? Eskakizuna oso handia zen, eta jendea gelditzen zen kanpoan, orduan hasi ziren 3 udaletxeetako alkateak eta nolabait hitz egiten, nola eman erantzun bat gurasoiei. Eta harremanetan jarri ziren Padezigandarekin, eta hor sortu zen nolabait Hiruherri ikastola. Orduan, berez, Hiruherri ikastola zen, publikoa udaletxeek ordaintzen zutelako, ez? Eta hasiera batean, bai Angela Pezetxea ikastolako gerentea, egon zen, lagundu zien izugarri nola egin gauzak, berez hasiera batean ziren bat, ez? Hiruherri eta Padeziganda hasi ziren batera, baita gu ere irakasleok elkartzen ginen hango gurasoekin, irakaslekin, ikusten zuten pedagogia, etortzen ziren ikastolara, oso lan estua egin genuen. Nafarroa oinez, nik uste, ez nik esaten dudalako, baizik, hala delako. Nafarroan egiten den Euskararen bestarik ederrena, handiena eta jendetsuena dela, diferentzia handiarekin pentsatzen dute dela. Gaur egun oineza ez da egun bateko jaia, baizik eta urte betez garatzen den proiektu bat. Eta proiektu horren bitartez, lehen esaten izun bezala, arlo ezberdinak jorratzen dira. Eta badaude azpiproiektuak ingurumenarekin lotura dutenak, edo artearekin, edo irakurketarekin, edo kulturarekin, eta noski euskararekin. Ikastola niretzat da, egoera politiko, ekonomiko eta sozial oso konplexu bat zuen gizarte batetik, sortutako ikastetxea baina askoz ere gehiago. Eta 87an klaustroan nengoela, ikusita inauteriak iritsi zirenean txatxoak eta aterako ziren aurreko urteetan bezala, eta ez, nire galdera zen. Eta hemen Lizarran ez zegoen inauteririk lehendik. Hora, ez zegoen zerbait, hemen ez zuten ospatzen lehendik zerbait. Bada jendea zerbait dakiena ja klaustrotik eta horrela, ez? Nik esan nuen, emaidazu astebukaera hau. Ja klaustrotik abiatuz, gaiter horrek zerbait jakin dezake, beste horrek zerbait jakin dezake, eta persona horiei galdetuz, jakin genuen palokiarena existitu zela. Jarri gintuzten harremanetan, hori ezagutuzun persona batekin. Topatzen baduzu persona bat ezagutuzuna, egin zuelako, adinarengatik eta parte hartuzun gerra aurreko inauterian, Juan Satrustegi idazlea, urrengo klaustroan, handikan aste betera, zen esateko, bazegoen personai bat, Palokia izenekoa. Denbora pixka bat irabazi genuen, paloki hori nolakoa zen, eta umeak nola jantzi zitezken palokiz, ez? Ikastolen helburua da, nolabait, euskara zabaltzea, eta hortarako oso garrantzitsua da, euskal zaleok ematen dugun irudia gizartean, ez? Orduan ez dugula bakarrik folklorea egiten, baizik, irikia gara, persona irekiak, eta gauza asko egiten ditugu, ez? Osea, bai gure kultura, baina baita ere, izan daiteke xakea edo beste kirol batzuk, edo emanaldiak irekia jendearentzat, eta bar. Beste talde bat ere osatu zen ikastolen inguruan gordailu izenekoa,
Eta gordailu taldea izan zen irakasle taldea. Eta irakasle horietan, pues, por ejemplo, materialak etzeuden. Osea, gaur egun ikusten dugu, ja baditugula testu liburuak, badugula beharrezko dugun materiala, baina esket zegoen. Osea, hori dana egin du ikastolen elkarteak, eta da ekarpen ikaragarria, importanteena irakaskuntza. Beti saiatzen gara ikusten zer batzen gaituen. Eta hor, kontzigan oso argi ikusten da bazkideen artean euskara normalizazioa dela batzen gaituena edo bazkideak batzen dituena, eta gero bakoitzak bere ekarpena egiten du, ikastolen mugimenduak egiten du bere ekarpena, helduen euskalduntzak egiten du bere ekarpena, euskarazko hedabideek egiten dute bere ekarpena, eta bere ekarpena egiten jarraitu behar dute modu autonomoan. Kontseiluak ez du inoren funtzioa betetzen, baina bai guztiei plaza bat eskaini ikusteko momentu batzuetan elkarrekin jardun behar dugulako. Erreferentzia hori importantea da, zerbaiten inguruan elkartzen gara, einbertze, zer nahi dugu, euskara bultzatu, euskarari indarra eman eta azken batean euskaraz bizitzeko pausuak eman, normalizatu. Nondik lortzen ditugu hiztunak? Hiru bide daude. Bada transmisioa. Gurasoek seme-alabei hizkuntza transmititzea. Bigarrena da hezkuntza. Hezkuntzak belaunaldi berri, euskaldun, elanistunak ekartzea. Eta hirugarrena da helduak. Para mí ser vasca es que el euskera tiene que estar en mí y siento muchísimo no poder escribir una poesía en euskera, por lo menos antes de morir. Porque algo me llama y posiblemente parte de mi pensamiento o de mi estructura mental esté unida a ese idioma. Porque no pueden desaparecer las palabras, pero hay una estructura mental. Hemen kontua ez dela bakarrik euskara ikastea euskara delako, edo hemengo hizkuntza, ez, lotzea hizkuntza, lurraldeari, hizkuntza, kulturari, hori ni ustez funtsezkoa da. Euskara ezin da irakatsi ingelesa irakasten den bezala. Garai hartan, eta hau importantea da, ahaztuta baldin badugu, guztiok pentsatzen genuen epe ertain luze batean, Nafarroko derrigorrezko irakaskuntza euskaraz izango zela. 2008an gaude, eta esan behar dugu, derrigorrezko irakaskuntzan Nafarroan 26% dugula eskolarizatua. 26%. Hay cosas que yo valoro más que la política, y esa es la cultura, y nuestra cultura es el euskera. Y no solo nuestra cultura, es que es nuestra identidad, porque al euskera le tocaba morir hace 2000 años con Roma, y el euskera prevalece. Ez da bakarrik ikastea eta jakitea, baizik eta aritzea, hitz egitea. Naiz eta hiztuna ez izan edo hain hurbil ez egon, baina estimatzen zuten bertako identitate hori baloratzea. Euskararik ez badago, ez dago herririk, nik hori gozo garbi daukat. Ikastorak euskararen eta euskal kulturaren babeserako eta transmisiorako ezinbesteko direla, eta ikastolen motorra herria dela, eta zentzu horretan orain lekuko hartzea dagokiela. Izugarrizko urratsak eman direla azkeneko 50 urte hauetan, eta horren beste ematea dela daukagun erronka.
Ze punturaino da egia lan handi egin dugula euskalgintza Nafarroan, puntu bateraino egia da. Baina bigarrena, hori egia izan da, ez dakit, baloratu behar dugu egindakoak ze maila duen. Hau da, ze punturaino eduki dugun ambizioa, eta ze punturaino dugun gaur egun ere ambizioa. Eta hori ikusiko dugu jende askorentzat erosona delako. Besterik gabe, ez duela galdera hori hartu nahi. Jazta, gauden bezala. Nik badu nire lantxoa, nire neskamotila badoaz gustora ez daki nora, bai? Bale, bueno, hori legitimoa da, esan dut hemen bakoitzak erditzeke nahi dituen aukerak. Baina, ez dakit, herrigintzaren ikuspuntu batetik, hori baldin bada gure ambizioa eta hori baldin bada gure helburua, jazta, egin dugu. Niri iruditzen zait, aldiz, ez asko dugula egiteko.